Zaldi urdina, una hemen arte drama, Asut eta Dejabu Pampin konpainiek helduden ostiralean luson estrenatuko duten antzerki berria. Droga eta mota guzietako menpekotasunez gogoeta egitea proposatzen dute, familia girotik atera eta jendartean aipatzeko gaimin bera. Asun txitu du belaunaldi oso bat, izan dira milaka eta milaka hil, izan da, seurazia izan den azken txarraskia Euskal Herrian. Esaten da adibidez Durangoko bombardaketan baino jende gehiago hil zirala Durangon heroinaren erruz. Beraz hortako gogoeta bat ekartzen dugu. Lapurretan egin die goikoei. 5 kilo zaldi urdin. Unai Iturriaga eta Igor Elorza bertsulariek idatzi dute zaldi urdina aktorien ekarpenak kontuan hartuz urte bat eta erdiko lanaren emaitza da. Antzerki mota bat niri gustatzen zaidana. Eta orain hemen egotea, ba, beriek egiten duten moldean, ez? Ba, Ximerrekin egiten nuen bezala edo, ba, denbora dago sortzeko, denbora lan egiteko, antzerkia partekatzen da hasieratik, eskolarrekin, jendearekin, prozesu horretan ere daukagu ikuslea gurekin, ez? Eta orain dakigu gainera, emanaldi pilo bat ditugula, hau erakutsi alizateko horrentza esango izut, ba, aktore bezala, askok esaten duten bezala Euskal Herrian, loteria tokatu zait. Mai, hainkero kupataki! Eskarmentu handiko aktoreei Edurne Azkarate eta Oier Zuniga bezalako hasiberriak elkartu zaizkie. Gonbidatzen gaituzte Oier eta biok pare bat gazte oraingoan, ba suposatzen dut hain justu puntu hori emateko gure ikuspuntua, gure bizipenak, uztartu daitezkenak gazteak badiren edo gaztaro inkluso 80ko hamarkadan bizitu dutenekin. Zaldi urdinaren estrenaldia ortziralean luson eta gero Euskal Herri osoaren itzulia eginen dute, urriaren 23tik Donostian, azaroaren 7an Bilbon, 13-14an Iruñean eta 19an Gasteizen. Bihar arte! Arrato jako ezela ziren! Me kau en dios! Egunean gehiago, bazter guztietan zeuden, emango idatzi garo bat, talego bat itzuliko diata ama ere salduko zuten txuta puta baten gati. Zerbait egin behar genuen, zuen gatik egin genuen. Amets! Aimeru! Entzuten dira zuen, zuen gatik! Eta kameioak ostia puta! Hasieran izenak baina ez nituen eman, baina gero, izurrite bat zen, joder, izurrite bat. Nik badakin horretaz zerbait ez da, Carmen. Ez esan ezetz? Badakin. Ez egon beste aukerarik. Txekurrek potroetatik erduta zeuzkaten. Salatari batzuk ziren. Euren eskuetatik jaten zuten. Hipokrita. Inork ez du aitortu, baina gehu izan ginen zerbait egin zuten bakarrak. Norbaitek egin behar zuen. Norbaitek egin behar zuen, gero. Zartatutako koltsoi bat, kamioi batean urbila. Deitu handikak nahi beste. Lartuzko zazkia, txakletak, balio gutxiko aldakinak, hipoteka bezala. Nork ez ditu gurasoan bizitza osoan, zorrak ordaintzeko lanean ikusi. Hasieran etxetxo bat, gero etxe handiagoa, gero